Eskerrik asko antolakuntzai, eskerrik asko ikusle guztiei. Ikaragarria izan da denen animoan jasotzea, etxean bezala izan da, egia esan etxean bertan nago bez. Eta miseria desentekoa pasata, baino asko gozatuta eta lehenengo ekitaldia izateko ikaragarrizko antolakuntza, asko gozatzeko. Ikusleek ere seguraski gozatu dute, guk ezain beste. Baina, irabazi, sentsazio oso honekin gutxienez lasterketa erdira arte, gero ikaragarrizko beroa egiten hasi da, eta orduan miseria desente pasadet, baina badirudi besteak ere atzera datuzela. Mandubitik aurrera ja beroa hasi da. Ondo, baina beroen ja, bero hondik ja.